Greba egun deitu dituzte sindikatuek, 150.000 langile daude deituta grebara. Azken hamarkadetan esan dute egoera okerrera joan dela sektore publikoan, eta egindako negoziazio saiakeren aurrean erakunde publikoak izan duten jarrera dela, eta ez zaie grebara deitzea beste aukerarik geratu. Greba deialdiaz gain, bestelako mobilizazioak eta ekitaldiak ere izango dira. ELA, LAB, Comisiones Obreras, SATSE eta ESK sindikatuek 85% ordezkaritza dute Euskal Autonomia Erkidegoan, eta negoziazio mailetan soldata, enplegua, lan osasuna eta euskara jarriko dituzte erdigunean. ELA, LAB, Comisiones Obreras, Steilas, SATSE eta ESK sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan urriaren 25 eta abenduaren 19 lan baldintzak eta zerbitzuen kalitatea hobetzeko. 150.000 langile daude deituta eta Eusko Jaurlaritzari, Aldundiei eta udalei edos ahalmena bermatzea eta behinekotasuna 8% murriztu arte enplegua kontsolidatzea eskatzen diete. 2 greba egun deitzen dugu sektore publiko osoan. Guztira 150.000 langile publiko daude grebara deituta. Hemen gaude sindikatu guztiak salatu nahi dugu zerbitzu publikoak nabarmen egin dutela okerrera. Eta lan baldintzak ere okertzen ari direla etengabe. Sindikatuek salatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoa okertu egin dela eta eremu asko zeharkatzen dituen egoera dela geroz eta privatizatuagoa dagoen sektore batean. Agerraldian azaldu dutenez, azken hamarkadan egindako negoziazio saiakeren aurrean erakunde publikoek agertu duten jarrera dela eta ez zaie greba deitzea beste aukerarik geratu. Hamarkada luze daramagula eremu publikoko hitzarmenik berritu gabe. Ez mahai orokorrean, ez osakidetzan, ez hezkuntzan, ez administrazio orokorrean, ez eta udal eta foru administrazioan ere ez. Besteak beste, Espainiar gobernuaren aurrekontuetan eragin dezatela eskatzen diete alderdi politikoei soldata publikoak eta enplegu publikoaren beharrak Euskal Autonomia Erkidegoan mugarik gabe ezartzeko. Aurrekontuetan eragiteko, estatutuko aurrekontuetan, soldata publikoak eta enplegu publikoaren beharrak hemen mugarik gabe ezartzea. Oinarrizko legediaz mozorratzen dituzten soldata mugak eta birjarpen tasak izan gabe, oztopo hauek kentzea. EAEko aurrekontuetan, zerbitzu publikoak indartzea, enplegu publikoa sortuz eta kontsolidatuz, lan baldintzak hobetu eta galdutako erosahalmena berreskuratzea, ahalbideratuko duten aurrekontuak onartzea. Era berean, aurretik galdutako erosteko ahalmenaren gaineko 20% zorra aitortzea eta berreskuratzeko benetako konpromisoa hartzea nahi dute. Polizia gehiegikerien eta eskuin muturraren biktimen erreparaziorako batzordeak elkarrizketekin jarraitzen du. Nafarroako gobernuak dagoeneko 15 txosten berri ditu, horien artean Orraitzatako Mikel Zabalza Guardia Zibilak eraia, Mikel Iribarren edota Iruñeko Donibane auzoko Angel Barruetaren kasuak Leire Martínez. Nafarroako gobernua erreparazio batzordearekin batera eta ekainean hasitako elkarrizketekin jarraituz, polizia gehiegikerien eta eskuin muturreko biktimen txostenak aztertzen ari da. Nafarroako gobernuak dagoeneko 15 txosten berri du esku artean. Momentuz, erreparazio batzordeak esku artean ditu sona handiko kasuak, bertzeak bertze, Orbaitzetako Mikel Zabalza, Guardia Zibilak eraila, Mikel Iribarren edota Iruñeko Donibane auzoko Angel Berruetaren kasuak. Legeak etako biktimak dituzten diru partidak jasotzea du helburu. 500.000 eta 75.000 euro tartean dira diru laguntzak, kasuaren larritasunaren arabera. Osasunbideak ere laguntza psikologikoa eskainiko du, eta noski biktimeek etengabe eskatu dutena, instituzioen errekonozimendua. Orain arte, 38 tramitatu dituzten espedienteak, baina hilabeteak pasatu aintzin gehiago izanen omen dira. 50 bat familiek tramiteak hasi edota nahi adierazi dutela errandu Ana Oio kontseilariak irrati kate batean.
Gainera, torturak jasan dituzten 300 bat lagun ere beren kasuak tramitatzeko asmoa adierazi dute. Mantso bada ere, aintzineratu zoa beraz erreparazio batzordearen eskakizunak. Ikusten gabiltzanez urte politikoa hasia dute dagoeneko Hego Euskal Herriko erakunde eta alderdi politiko guztiek hasiera hori ordezkatu zuen iragan ostegunean Eusko Legebiltzarrean egin zuten politika orokorrerako osoko bilkurak. Ostiralean ordea alderdien adierazpenak ez zireneten. Euskal Herria Bilduk urte politikoaren hasierako bilera egin zuen Donostiako Miramar jauregian. Bertan Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduren Eusko Legebiltzarreko amailean kritikoa azaldu zen Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren agintaldiarekin eta adierazi zuenez lehendakariak eta Jaurlaritzak ez dute misiorik, bisiorik, ez da ambiziorik ere. Adierazpen okala Euskal Herria Bilduko mahai politikoak ohiko bilera egin du goiz honetan Donostiako bere egoitzan eta jarrian modu honetan agertu da Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusia Hedabideen aurrera azaroaren 18ko manifestazio nazionalerako deia egin ez zentzun. Azken urteetan Euskal Herria Bilduk azaroaren 20ko inguruko data horretan manifestazio nazional bat burutu egiten du Bilboko kaleetan eta gaurko egunean ere bai argi ikusiz oraindik gainera agian garrantzia handiagoa duela kaleak eta kaleetan egotea Euskal Herritarrei gonbidapen bat eginez kaleak bereak egiteko. Datorren azaroaren 18an manifestazio nazional bat burutzea erabaki dugu gaurko mahai politiko honetan. Aldiz, EAJko presidente Andoni Ortuzar eta Carles Puigdemont erbestan dagoen Kataluniako Generalitateko presidente ohiak Waterloon batzartu ziren ostiralean. EAJaren eta Juntzen arteko harremanak estutzeko ez da uztailaren 23ko hauteskundeek Espainiako estatuan utzi duten egoera politikoa aztertzeko bilera izan zen EAJak jakitera eman zuenez. Goiz honetan berriz, Mireia Zarate Euskadi buru batzarraren idazkariak eta Julen Antoñana herriko kideak 57. alderdi eguna aurkeztu dute. EAJak iraileko azken igandean ospatuko du, foruman batzen gaituen eguna lelopean. Adierazi dutenez, aldarrikatuko dute EAJ indartsua behar dela, Eusko Alderdi Jeltzale batua, ondo kokatua Euskadiko taula politikoan, baina baita ere estatuan eta Europan. Izan ere, jeltzaleen iritziz garai politiko esanguratsuak dira adi. Batzen gaituen eguna, azkenik garai politiko esanguratsuak bizi ditugulako. Azken hauteskundeetan ikusi izan dugun bezala. Epe laburrera, Madrilgo gobernua eratzeko negoziaketaz gain, legealdiaren amaiera ere izango dugu hemen, Euskadin. Datorren udaberrian euskal hauteskundeak izango baititugu. Jokoan egongo dira orduan, Euskadiren etorkizunerako eta euskal gizartearentzat benetan garrantzitsuak eta gure ongizaterako benetan esanguratsuak diren gauzak. Eta amaiera ona izan dadin, Eusko Alderdi Jeltzalea indartsua behar da. Eusko Alderdi Jeltzalea batua, ondo kokatua Euskadiko taula politikoan, baina baita ere estatuan eta baita Europan ere. Atzoko egunean berriz igandarekin alkartasun eguna ospatu EAK Urruñan zuzendaritza berriarekin mugarik gabeko alkartasuna lelopean. Zuzendaritza berria berresteko baliatu dute ekitaldia, Eba Blanco idazkari nagusia buru dutela eta EAren tokia aldarrikatu dute Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai koalizioen barruan. Horrez gain, Aitor Esteban EAJko diputatuari zuzendu zitzaion eta azpimarratu zion ez dagoela ados Lizarragarazi oroitzapen txarra dela esatearekin adierazi zuenez EAJaren irakurketa politiko horiek ez dira historiarekiko fidelak eta egungo jarrera zuritzeko, baino ez dute balio. Gainera EAko buruak EAJari leporatu zion Osakidetzaren gainbera ezkutatu nahi izatea, baita ere eskola garraioarekin eta ertzaintzaren gatazkarekin sortutako arazoa konpontzen ez jakitea. Adibide horiekin azaldu gura izan zuen EAJaren gobernantza ereduaren eta herritarren artean deskonexio argia dagoera. Aparte, eneko andueza sozialistari galdetu zion, ea nork eman dion beto eskubidea hezkuntza legearekin.
Euskara, katalana eta galegoa erabili ahal izango dira aste artean diputatuen kongresuan eta bertan eztabaidatuko da hain zuzen ere araudia behin betiko ezartzeko proposamena. Gainera, gai orokorren kontseiluak hizkuntza horiek Europar Batasunean ezartzari buruz eztabaidatuko du aste artean Bruselan. Bada Espainiako gobernua prest agertu da Europar Batasunean hizkuntza gutxituak ofizial egitaren kostuak bere gain hartzeko. Bihar bozkatuko dute Bruselan euskara, katalana eta galiziera ofizial egita edo ez. Hau batez onartu behar dute 27 kideek eta badira neurriari muzin egin dioten herrialdeak. Biharko bozketaren esperoan gaiz aldatuko dugu. Orain izan ere keinuen alardea izan da aurtengo alardea. Inoiz baino babes handiagoa izan du eta testuinguru horretan Jaizkibel konpainiak balorazio positiboa egin du. Halere, Jaizkibelen naiz alarde baztertzailearen aldeko keinuak egitea ez zaie neutrala iruditzen eta horren aurrean konponbidearen aldeko estrategia bat eskatu du konpainiak. Hain zuzen ere, Hondarribiko alkatari eskatu diote betorik gabeko elkarrizketa mahai bat eratzeko abendua baino lehen. Udane Arbeok azalduko digu. Aurtengo Hondarribiko alardea keinuen alardea izan da. Jaizkibel konpainiaren aldeko inoiz baino keinu gehiago izan dira. Malorin, orain ez Mila pertsona inguruk desfilatu dute Jaizkibelekin eta kaleak ere desfile parekidaren aldeko keinuz eta txaloz beteta egon dira. Aurten gainera Gernikako arbolatik atera dira aurrenekoz, urteak zeramatzatenean handik abiatzeko eskatzen. Batzuek ekidin nahi dute elkarri babes adierazteko eta elkarrekin ospatzeko espazioak sortzea, baina argi dago Hondarribitar askoren nahia dela jaiak elkarrekin ospatzea. Ildo horretan aurten Hondarribiko udalak izan duen jarrera eskertu nahi izan dute. Udal gobernuko kidek eta alkateak harrera egin baitie lehenengoz, eta nabarmendu dute elkarbizitza espazio hori sortzea zailago izango litzatekeela udalak aurten egindako keinuengatik ez balitz. Hori bai Jaizkibelen naiz alarde baztertzailearen aldeko keinuak egitea ez zaie neutrala iruditzen. Hain justu alkateak bi desfilak agurtu zituen. Horren aurrean Hondarribiko udaltzein bestelako instituziei eskatu diete konponbidearen aldeko estrategia argi bat adierazi dezatela hurrengo hilabeteetan. Era berean, alkateari eskatzen diogu elkarrizketa mahai bat bideratu dezala abendua baino lehen. Inongo betorik onartu gabe. Jaizkibelek esan du eragileren batek ez badu mahai horretan eseri nahi gainerakoak hasiko direla konponbidearen aldeko prozesuari forma ematen. Bestalde Hondarribia berdintasun hiria sarien izandako boikota salatu dute irmoki. Izan ere eragileren batek sarrera guztiak aurrez hartu zituen, aretoa hutsik uzteko asmoz. Dena denateak irekitza lortu eta kanpoan zegoen jendea sartu zen. Argi dago batzuek duten arazoa berdintasunarekin dela. Bai eta beste herri batzuetako alardeak bizi berritu eta eraberritzeko prozesuei ikusgarritasuna ematearekin ere. Horiek ala Jaizkibelek esan du herritar guztiek ospatuko duten alarde parekidari ateak zabaltzeko garaia badela. Eta honekin kirol arlora salto. Euskal Herrian mendiarekiko afizioa ez da makala jakina denez eta trail lasterketak areagotuz doaz. Asteburuan 3 txikiak lasterketaren bigarren edizioa izan da. Justu Urko Oiz eta Eguarbitzan batzen dituena. 42 kilometro 2000 metro positiboko desnibelarekin Irati Jarza.
Irailaren 16 honetan izan da Hiru Txikiak lasterketaren 2. edizioa. Bertan martxa eta trail lasterketa batzen dira, biak 42 kilometro eta 2000 metroko desnibel positiboarekin. Arta Raimendi taldeko 3 pertsonen artean sortu zuten eta voluntario lanetan osatzen dute ekitaldia non Urko, Oiz eta Eguarbitza batzen dituen. Aurten Tarragonako Victor de Águila izan da lehena helmugara heltzen 3 ordu eta 45 minututan eta gertutik jarraitu dio Oiana Kortazarrek 4 ordutan. Bestelako ekitaldi honetan, bestelako izen ezagunak ere izan dira, besteak beste Irene Sarrenendia non 74 urterekin trail munduan erreferente bilakatu dena. Lehen bueltan azken egunotan jastot Irenekin jarraizko gainera, Ane Urkiri Kirol kazetari dugu kameraren beste aldean, kaixo, eguerdion, Ane. Kaixo, eguerdion. Tira, hasteko futbolari erreparatuko diogu Ane, izan ere estreinako txarra izan dute euskal taldeek lehen mailako ligako aurreneko partidan, ezta? Bai, hori da. Bigarren jardunaldia behar zuen honek, baina aurreko jardunaldian greba deialdia zela eta jokatu gabe geratu zen. Eta asteburu honetan ekin diote Liga F-ri, gogoratu behar da oraindik ere babesle nagusirik gabe dagoela Espainiako Liga, Espainiak mundiala irabazi ostean, eta nabarmenduko nuke, aparte euskal taldeen emaitza txarrak, Atletiko Madriden aurka 3-0 galdu zoalako, Eibarrek ere Levante de las Planesen aurka 1-2 galdu zoalako, eta atzo Realak Granadaren aurka ere 2-1 galdu zoalako, hau da, 3 porrot 3 euskal taldeentzat, nabarmenduko nuke baita ere, Armaietan hor ikusten da Atletiko Madriden zelaian nahiko txoso zela, baina hala ere bai Ipuruan jokatu zen partida horretan eta Granadan Los Carmenes berrian jokatu zen partidan zaletu gutxi eta oraindik ere kostatzen dela emakumezkoen futbolera hurbiltzea, naiz eta kasu honetan Espainiako selekzioak sekulako arrakasta sortu duen eta azken urteetan sekulako bilakaera bizi izan badu ere, orain dio gauza asko doz egiteko eta esan bezala borroka horretan ekin biharzako ze ikusten da bezala Armaiak oraindik ere hutsak jarraitzen dute eta orain dio bado zer borrokatu eta aipatzekoa hasiera kaxkarra 3 euskal taldeek eta ea egoera honi buelte ematen dioten datozen jardunaldietan, asteburu honetan ez da egongo partidarik, berez, Espainiako selekzioak partida jokatzen doalako. Hori da, eta adi jarraitu barko ditugu beraz, aipatu dituzunak, Ane, eta bestaldetik arraunean emakumeen erlojupekoak eman zion hasiera kanporaketen asteburuari, konta eguzu zerrutzi du lehen estropadak? Bai, ja erabakita gelditzu da Ibaika Euskotren Ligako trainerua dela, honek ere, bulegoetan lana egin nahi izan zoan, Errenteriako taldeak, Euskotren Liga 6. bukatu zoan, baina kasu honetan kontuan hartu behar da, bi ontzi galiziarrak ziurtatuta daukatela behintzat 2025 arte Euskotren Ligan egotea, eta beraz, Ibaikari egokitu zitzaion jaitsiera fase hori jokatzea Kaiku eta Zumaiarekin. Oso estropada lehiakorrak izan dira, hemen nabarmendu behar da Kaiku eta Zumaiak sekulako denboraldia egin dutela ET Ligan, bai eta Kontxako estropadetan ere, hor argi geratu zen, honenekin lehiatzeko gaitasuna zeukatela, baina ikusi da baita ere Ibaika denboraldi osoan honenekin lehiatu ostean, agian koixka bat gorago zegoela eta Zurina Alberdi patroiak esan bezala, bulegoetan ez, baina bentsaturetan demostratu dugu Euskotren Ligako trainerua diala eta beste urte batez, Errenteriako ontzia goi mailan lehiatuko da eta Kaiku eta Zumaiak ET Ligatik berriz ere jarraitu beharko dute eliteko bide horretan helburua lortzen. Eta kirolen bueltakoekin bukatzeko berriz, Saskibaloian IDK Euskotrenek altxatu du Euskal Kopa Lointek Gernika garaituta, zer da hemen nabarmentzeko, Ane? Bai, txapelketa hau 14an hasi izan eta atzo jokatu zen azken partida erabaki horra, esan bezala IDK Gipuzkoak irabazi zuen bigarrenez Euskal Kopa, Lointe Gernika 79 eta 57 garaitu ostean. Hemen ni nabarmenduko eroan, ostiralian gizonezkoen Euskal Kopa jokatzekoa zala, jokatu zen, hasi zen,
baina Durangoko kiroldegian sekulako ezetasuna eta beroa zegoela eta kiroldegia ezauan jokatzeko bezala irristatu egiten zen une oro irristako horrekin zen kantxa eta jokatu gabe geratu zen Baskonia eta Bilbao Basketen arteko final hori Euskal Kopakoa, baina emakumezkoena behintzat bukaeraraino jokatu zen, esan bezala atzo bukatu zen txapelketa eta txapelketa honek behintzat badaka garaile bat eta kasu honetan bakarra, gizonezkoena esan bezala jokatu gabe geratu zen eta IDK Gipuzkoak eraman zoan, bigarren aldiz garaikurrau, nabarmentzekoa Ipar Karolinako jokalaria Erin Wallen, 31 punturekin, bigarren laurdenean partida utzi eta horrela lortu baitzuen Azumuguruzaren taldeak denboraldi aurreko azken partidan garaipena eta lehen garaikurra. Asteburu honetan ekingo dute 3 euskal taldeek liga, Endesa Liga, 3 etxean, larumatean jokatuko dute eta beraz, saskibalizaleek badaukate zer ikusi asteburu honetan. Bada gauzak horrela direla ane honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mila esker gurekin tartetxo hartzearren eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat, hurrengo arte. Beraz, kirolen bueltan aipatutakoekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Saioari edo pixkat izenburu bat bilatu nahian amatasunaren boterera aldatzaia edo jarri dugu. Alduntze eta eraldaketarako aukera gisa bizi du amatasuna, Lorea Luzea Diazek. Haurdunaldiaren lehen unetik oso modu kontzientean bizi izan du esperientzia eta medikalizatutako erditzetatik iesi, etxean erditzea erabaki zuen Loreak. Lehen esperientzia ora zein amatasunak ekarri dion guztiaz mintzatzeko gonbidatu dugu gaur gurera. Nik uste dut bizitzan azkenean bagoazela etengabe argitasunak jasotzen, ez? Baina daudela bizipen edo gertaera batzuk, azkarrago ekartzen dizkigutenak argitasun edo jakintza hoiek eta niretzako amatasuna hoietako bat izan da. Amatasuna eta jaiotza. Konstante batzuen biktima izango alnaiz bizitza osoan. Estimulu iraunkorretan egonkortutako nerbiok geldia zinan naiz. Kirala zainetan ezinekin norberak nahi duena. Burua galduta edukitzea jalan azkatuta. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iñaki Antigüedad, EHUko irakaslea eta hidrogeologian katedraduna. Eskerrik asko gurekin zitagatik. Bai, zuen ere, eskerrik asko. Bueno, ekaitzak eta zaparrada gogorrak izan dira berriro albiste gurean, ohikoak ez direnaz gainera garaiotan, ez da? Bueno, kliman ohikoa zer den ez dago garbi esaterik, ez? Nik uste dute aspaldian dago esan da jendeak normalean, batez ere kaletarrak gehiago, landatarra baino, badaukagula alako
klimaren gainean alako oroimen oso mugatua, eta askotan pentsatzen dugu momentukoa dela importantena, ez? Baina datuak hortxe daude, eta atzera begira, nik esango nuke, ohikoak kakotxen artean esan da izan direla. Beste gauza da, orain arte gertatu dena ohikotzat hartuta, bataz beste horretatik eta aldentzen ari direla hainbat gertaera edo hainbat kontu, ez da, errepentean aurten batez ere maiatzetik hasita izan ditugun alako txaparradak eta oso intensoak, gogoan daukat orain berakoa, maiatzaren azkenean edo azken egun hauetan, txingorra tauta bestea, eta ni arratiarra naiz familiaz, eta goratzen naiz ume nintzela, itzelezko gertatu zirela nere, igorre, diman, txingorra. Beste gauza da, ez direla hain ohikoak izan, baina izan dira. Orduen inork ez zuen klima aldaketaren aipatzen. Orain aipatu beharra dago, ohizkotasun horretatik gehiago edo gutxiago alde egiten duten edo eskapatzen diren gertaera horiek printzipioz eta finalez ere gero eta gehiago lotu behar dira klima aldaketarekin, ez da? Baina izan dira. Orduan horietaz azalatu beharko ginetek, ez da? Bitu, nik uste du klima aldaketak daukan hona da behartu egin gaituela, igual oraindik jende gehiago sartu beharko genuke tropel horretan ez, baina behartu egin gaituela nolabait hasten behintzat egiten gogoeta bat nola eta zergaitik eta zertarako ailegatu garen puntura. Azken finean, klima aldaketa, ni sekulan ez gustatu kontzeptuariz. Klima berez da aldakorra aurreko galderan esan dudan bezala. Beste kontu bada, azkeneko hainbat eta hainbat hamarkadetan badagoela aldaketa bat propioa sistemarena ez dena, baizik eta geu sortua. Horren, karo, azken egun hauetan, jartzen duzu albistegi bat eta batez ere azkeneko egunetan ez, Libiakoa eta baina dago euri txaparra oso bortitzak, Bulgarian, Grezian izan dira, gero dago zutea, gero Marruekosekoa, hori da lurrikara, baina gauza bada kausa eta beste bada ondorioak eta ondorioz milaka persona hil eta horren dinozu hemen, lehen esan dakoa hemen gertatzen ari dena ere, gero eta soratuago, erotuago omen da klima, baina gero eta gehiago ari gara gu klima erotzen, horret ongietorria klima aldaketa horrek baldin eta gogoratzeko bada, gogoratzen badigu etengabe, hainbat gauza aldatu behar ditugula, baina serio. Geroa ezin da iraganean izan dena modu berekoa izan. Eta hor dago egin beharreko ziaboga bat baino gehiago eta importanteak, baina nik uste dut oso estudiatu gutxi egiten dugula eta ikasi gutxiago. Eta adibidez, Euskal Herriaren geografiak edo geologiak eragina du zaparrekin, uholdeekin? Begira, horre guke hainbat proiektutan eta lan egin dugu klimatologoekin, ez da? Gu hidrologoak ez gara klimatologoak, gu gara klimaren bezero. Gure lana, nire hidrologo modura hasten da, euri ura lurrera heltzen denean eta ikusten oso gertatzen denez. Baina hainbat proiektutan eurekin egon gara eta, eure beti esaten dute, ez? Euskal Herria orokortuz Bizkaiko golkoa oso zaila da modelizatzen gerora begira. Zergaitik, guk hemen badaukagu alde batetik Atlantikoa, Kantauri aldea eta bestetik Pirineoak. Orduan, batek eta besteak eragiten dutena ez da ondo sartzen gaurko modeloetan. Hau da, badira beste leku batzutan, nolabait kakotxen artean beti ere errezagoak direnak modelizatzen. Alde horretatik, Euskal Herritik atara barik ere, ez da berdin Bizkaia eta Gipuzkoa, edo Bidaso aldea Nafarroan, edo esate baterako Erriber aldea. Orduan, bakoitza baditu bere zer propioak, nolabait fenomeno meteorologikoei begira, ez da? Orduan, egia da, batez ere, orain gauden lekuan, isuri alde honetan, Kantauri aldeko isuri aldean, gure geologiak eraginda, dauzkagu oso aran motzak eta malda handikoa. Orduan, horri gehitzen badiozu, alako txaparra da eurite oso euri jasagogorrak eta, guri tokatzen zaiguna,
modu natural batean, lehendik ere, uholdeak dira. Baina, klima aldaketa hori kontutan hartuta, pentsatu behar dugu, nik esango nuke, orain arte ohiko hartu ez ditugun lehorteak, gerota ohikoagoak izango direla, eta inkluso, esango nukeni, kontu gehiago eskatuko dizkigutela lehorteek uholde baino. Lehorteak aipatu berri dituzu, nolakoa da lehorte aldien eta ur prezipitazioen arteko harremana? Printzipioz, uholde esaten dugun hori eta lehortea da ziklo hidrologikoaren muturbiak. Kasu batean oso denbora txikian, motzean eta itzelezko euri-ur volumenak datoz, intensidade handia, orain koloretan ikasi dugu ipintzen, alertak eta bestea, eta beste muturrean da, lehortea. Lehortea definitzea ez da hain erresa, badagoz lehorte batzuk, esate baterako. Hainbat urtetan buruan daukat oraini, tokatu zitzaidalako proiektu baten eta gai horri eutzi egin geniolako 2005ko udazkena lehorra izan zen eta baserritarrek eta abeltzainek eta kexu azaldu ziren, xukaten belarrik eta, baina hirietan ez zegoen arazorik. Zergatik, udaberrian eko euritsua izan zen, urtegiak beteta zeuden arazorik ez. Horren, ez da berdin sentitzen lehortea, hau da, ur falta edo eskazia hori etxeko iturrian, edota animaliak edo dauzkasunean edo ez da gitzer, edo, orduan lehortearen kontzeptua, baina bitu, bada diferentzia importante bat. Uholdeak eta lehorteak. Uholdeak eta orain ez da orain dela 40 urteko, 83ko famatu haien kasua, 40 urtetan eta aurreikuspenetan teknologikoan asko egin da, eta orain ja esan egiten digute, bihar 9:00 uretara, espero dena, eta gero gehiago edo gutxiago, baina, ulertzen dut, esan egiten da, ez da. Baina lehortea ez da bat ere erresa, hilabeteak harinago, baina lehorteak ez zaitu harrapatzen momentuan euri jaza bortitz batek harrapatzen zaituen bezala. Hemen atzera egiten badugu, 88, 90 lehorte, mendeko lehorte ura, ez da ekita asko ikasi genuen hartan, baina izan ziren hainbat hilabete eta euri gero eta gutxiago dago, eta horren normalean oso berandu hasten da, kasi, kanpaia jotzeko dagoen momentuan orduan hasten da askotan alternatiba bilatzen, ez? Hor nago pentsatzen, esate baterako Urdaibaikoa, pasaden urtekoa, oso udazken eta udazken lehorrak izan direla, ez? Orduan badirudi batzutan, eurien esperoan, ari garela etorriko da, eta nik uste dut ez gaudela bate prestatuta lehortetarako, ez da? Eta lehorteak, uholdeak ez bezala, uholdeak harrapatzen ditu erreka inguruko, baina lehorteak espazioan dana hartzen du, eta denbora luzean, eta kalteak bestera bateko kalteak dira, ez dira hildakoak, baina bestera bateko, ez? Eta nik uste dut, oraindik ez dugu asumidu plangintzari begira, lehorteak ere hasi behar dira ganoraz, lehorte izelan aurregin ganoraz planifikatzen, eta hor ez da bakarri ura euki, da ur kultura eta zeteno gara uraren konsumitzaile. Ez da berdi, nekazaritza, industria, eta hor gauza asko dagoz berpentsatzeko eta ekiteko, ez? Aipatu duzu, ez gaudela prest lehortarako. Eta izan lehortarako edo uholdetarako kalteak direla eta nola gutxitu daitezke edo ea gutxitu daitezke? Hombre, gutxitu ala beharrez. Hemen, euri txaparra daundirik ez badago, ez dago uholderik. Karo, baina uholdea gertatzen denean eta uholdeaz hitz egiten hasten garenean, normalean zentratu egiten gara kaltetan. Eta zentratu egiten gara errekan, edo ibaian. Ibaia da, ibaiko urak dira ubidetik edo atara direnak eta kaltea sortu dutenak, eta dinzu, keto parau, kultura gehiago behar dugu. Ez dago erlazio zuzenik gauzaren larritasuna, hau da, euri jasa oso bortitzak eta ez dute zertan efektu edo kalte ekonomiko edo personena, izarrezanik ez, bera eman behar, eta behira, gaur irrati batean egon naiz eta jarri dute adibidea, ez da,
eta da, orain dela hainbat urte, halako mainguru baten egon nintzen Margarita Martinekin. Margarita Martin da AEMETek, hau da, Agencia Estatal, Holanda, de Meteorologia, Igeldon daukan zentru historiko baten zuzendaria. Bera bere garaian egin zuen azterketa bat Urumea ibaian. Ze Urumea da, guretzat Nerbio Ibaizabal dena, Bilbotik ikusita, Donostian eta zer esanik ez Urumea. Eta berak esaten zuen, berak orain dela 15 bat urte edo egin zuen lana, eta seguru nago orain egitekotan argiago atarako zuela ondori hori. Berak esaten zuen, orain, uholdeak gertatzen dira hemen, tarte honetan, orain dela 60 urte gertatzen ziren euriko puru erdiarekin. Esan nahi dut, orain euriko puru txikiagoa kalte gehiago. Horregatik erlazioa ez dena zuzena. Zergatik, euria egiten duenean, eta jende askori kosta egiten zaio ulertzea, euria fuerte egiten duenean, ez duela bakarri fuerte egiten errekaren gainean, ibaiaren gainean, lurralde osoan egiten duela. Orduan, arazoa zein da, funtzean. Eta horri normalean ez zaio eusten. Takin izeze arazo dauzkagu horri eusteko, baina da, zergaitik orain txaparra daundiak direnetan, zergaitik hain harin, hain denbora motzean, hainbeste ur volumen bildu errekara. Ze, karo, gero berago erreka da, errekako ura. Eta horren jendea erreka daukarazo. Baina ez da errekaren gainean egin duen euria. Da, zergaitik erreka horretara joa ailegatzen dira hain harin, hainbeste ur volumen handi. Hori da arazoa. Beraz, Bilboko uholdeak, zelan ebitatu, gauza batzuk ezin dira, zelan gutxitu, zelan arildu kalteak, hasi begiratzen, hortik gora, ibai arro esaten den hori, erderazko kuenka fluvial, nik atekesi garaian ikasi nuen, eta gero normalean jendea ez dio kasu handirik egiten, planifikazioan ere, izan ere daukagun utzunerik handiena esango nukeni, dala ez dugula lurraldea ikuspegi hidrologiko batetik planifikatzen. Basoa bera ez da planifikatzen, plantazioa baso landaketa zari naiz, ez da planteatu ere egiten uraren edo ur kontuetan horrek eukidezaken ondorioa. Eta karo, gero euria datoz, eta ez oparkatu, hau dana, zuretxea isorratu duena, hau ez zegoen haudeietan, ura hartu eta... Torduen, hori lurralde ikuspegi hori uholdena, nik uste dut kosta egiten zaio hainbat jenderi, orokorrean, horregatik nire diot, kultura gutxiago daukagula askotan, lehortetan ura baino. Urasko edo gitzi izatearen kezka da askotan, laborarien kezka bat. Osasuntzoa da Euskal Herriko uraren panorama, eta zein da argazki orokorra edo? Kazetaritzatik erresa da esatea, zein da argazkia. Eta gau, erantzun igual ez da oso diplomatikoa, baina da argazkitan uraren egoeraren osasun hori, itxaron zerrendak eta kontuan hartu gabez, argazki bat inondik inora ere ez dago. Dagoz 200.000 edo milioi bat edo 11. Euskara nik uste dut 11 baino handiagorik ez dagoela. 11 argazki. Gauza bada nekazaritza. Eta gau, nekazaritzan hor badago, eta nik uste dut hori ere ez dela onio gure mailetara heldu, baina Europan esate baterako aspaldian ari dira kontuan hartzen 3 elementu giltzarri direnak gizarte edo jendarte baten nolabait osasunean, talde bezala, komunitate bezala, eta da ura, da nekazaritza, elikagaiak, eta energia. Eta hor dago alako trilogia moduko bat, ze ura eta energia oso lotuta daude, norabide bietan, eta berdin bi hoiek eta nekazaritza. Eta hemen, hartzen duzunean sosten bat edo beste urarena, normalian energia ez da sartzen, baina gu uraren zerean erreziboan eta pagatzen dugun parte importante bat energia da. Baina ez dugu lotzen uraren kontsumoa edo gastua eta energia. Eta zer esanik ez, ura eta nekazaritza, edo nekazaritza eta energia. Horren askotan, baserritarre baino nekazarie ja beste eskala bateko zea dutenek eta ja lehortea igartzen hasten denean, batzutan egiten duten galdera izaten da, ura behar dut.
nondik? Eta hain bueno, hori momentuko kontua bada, baina igual berandu da planteatzeko alternatiba. Baina egoera normaletan, ez ura onaino daukagunean edo dan hasiku dauenean, egoera normaletan pentsatu eta berpentsatu egin behar da, zelan egin aurre klima aldaketaren kontestu honetan, eta alabeharrez lehen esan bezala klima aldaketak eskatu ez, exigitu egiten dizkigun transizio nahi duzuna hoien eskeman, zelan planteatu behar diren politika eraginkorrak lurraldetik abiatuta, bai kasu batean eta bai bestean. Eta koiunturala ez dena baizik eta ikuspegi nolabait perspektiba zabal batetik, kontua ez da nondik hartuko dugu datozen eszenatoki lehorragoetan ura nekazaritzarako. Hori baino lehenago jakin behar da, eta ni nahi nuke jakin, eta askotan ez da erresa topatzea erantzuna, ez da du. Zer produzitzen dugun euskal lurraldetan eta nori begira produzitzen dugun. Ze, lehenguan irakurri nuen estatu mailan, balio dezake Nafarroan eta Araban ere, bataz beste, baina ez Bizkaian eta Gipuzkoa sarresanik ez, esaten zuten, Espainia mailan eta igual konsumitzen den ur guztiaren 80% pasatxo edo nekazaritzara doa. Beraz, nekazaritza mugarria da lehorteari begira. Baina dienzu, bale, baina ur hori erabilita neko produkzio handia dago elikagaietan, bale, urrengo datua. Elikagai hoietatik eta zenbat eramaten dira Erte Europara. Hau da, ez da bakarri zenbat ur behar duzun ez dakizea produzitzeko, baizik eta gero nora doan hori. Horren hor, planteamentu bat egin beharko zen eta transizio bat alabeharrez eman behar da horretan, beti ere ura, energia eta nekazaritza kontutan hartuta transizio bat, esatezu. Ezin dugu produzitzen egon ur konsumo handiko elikagaiak, gero, euri asko daukate lekuetara saltzeko, merkatuak aginduta. Merkatuak aginduta ez gara zulotik atarako. Orduan, deno dakigu gure elikagaien kostu importantenetariko bat energetikoa da garraioa. Hartu dugu eskubide bezala, gozaltzea, ez dakin nondi datozen produktuetatik, bueno, a ber, 0 kilometroaren filosofia hori sakonagoa da hori baino, ez? Zan edute... berpentsatzeko bauzkagu hainbat kontu. Eta zuek lagundu behar duzu, eta? Eta zentzu horretan zer relazio egiten duzu Euskal Herrian ura kudeatzeko moduaz? Hor ere argazki bat baino gehiago dago. Askotan esaten da, hemen bauzkagu hainbat partzuergo, ez? Eta badira ere partzuergotan sartuta ez dauden hainbat udalerri propio kudeatzen dutenak urak, eta handia gainera leku batzutan. Orduan, abia puntua, ez da argazki bakarra horre ere ez. Gu esan nahi du, gu ikerketatik ere ari gara begiratzen, eta gu oso aldekoa gara, gerora begira ura estrategikoa, orain ere bada, baina gehiago izango da. Orduan, ezin da uraren ikuspegitik eta esan lasai, bauzkagu urtegi handiak Kasakriston eta handik ekarriko dugu ura, lasai. Teknologia eta inbertsio kontua da. Ez du berdin erantzungo Zadorra sistema, Bilbon egon da, ez du berdin erantzungo, edo ez du berdin erantzun pasaden urtean, beteta, neko beteta egon denean, edo 88-90 arazoa Zadorran egon zen Bizkaitik ikusita ere. Eta herri txikiek ez zuten arazorik izan, euren kaptazioa zeuzkaten. Orain herri txikiek izan zuten batez ere Urdaibain arazoa. Orduan, bai egoera bat, bai bestea, bai tartekoak eta gero eta ohikoagoak izan daitezke gerora begira. Orduan, bada gauza bat importantea kudeaketa aldetik, eta da, zenbat eta kudeaketa etxetik gertuago hasi, hain zuzen ere udaletatik, orduan eta orain esaten den bezala erresilienteago izango gara. Karo, baina gaur daukagun egoera zein da, oso egoera nolabait zurruna, daukagu piramide bat oso, piramide baino kasi da pisako dorrea, hoi dira konsortzioak, danak ez dira berdinak ere, eta orduan ikuste dut horren aurrean pentsatuz geroa ezin dela iraganeko berdina izan kudeaketan ere ez,
Eta erresilientziaren izenean, nik uste du konsortzioek diren nolabaiteko zabalago edo estuago piramide horiek zabalduz joan behar direla zen. Eta Europatik dator hori ere esaten denean, ur kontuetan ere, eta ez bakarri hor kontuetan, behar dela gobernantza berri bat, gobernantza maila anitzekoa. Eta nik uste dut, herriek, udalerriek, eta batez ere eskualdeek, asko daukatela gerora begira errebindikatzeko eta esateko. Gu nahi dugu presente egon uraren kudeaketa. Hau da, zabaldu behetik zera. Gero noraino heldu? Ikusi behar da, lekua leku, baina behintzat errebindikatu uraren kontuetan ez gara konsumitzaile utz pagatzen duguna. Ura, edo energia, edo elikagaiak, hoietan konsumitzailea baino gu izan behar gara, errebindikatu behar dugu, eskubide, giza eskubidea horren gaineko kontrol bat izateko. Gero beste gauza da, zelan kudeatu, baina argi utxita zein den piramidearen beko partea eta kontrolaren zera. Bestela, publikoaren izenean askotan gobernantza baino egiten da zer pribatu antzekoa. Eta urarekin, energiarekin eta elikagaiekin, triunbiratu edo trilogia horren elementuekin, hankasgora aldatu behar da gaur dauzkagun filosofia asko, ez da? Orduan, politika publikoei begira ezinbestekoa da gobernantza eredu berri horiek sortzea edo zuzentzea, ez da? Pentsatu, gu horretan ezin gara kexatu, estatuan eta egon zen batutan izaten dira alako olatuak, eta egon zen privatizazio olatu handi bat, eta udalerri asko, sartu ziren, ez? Hemen hegoaldean behintzat, nik okerrespanago lan ezaguna behintzat, eskala aldetik eta Gasteizen, garai baten, alderdi popularra zegoelan gobernuan, egon zen saiakera bat ere sartzeko privatizazio bide hortan, Anbisa dela Arabako konsortzioa, ez da? Eta, neko zea egon zen, eta, hor automatikoan, ez? Baina, gure konsortzioak dana dira berez publiko. Ze dira, udal batzarretan oinarritutako, ez? Zer eta udaletako agintaritzan oinarritutako piramidea edo. Baina, kontua da, zea azten zarenean, erreska egiten azten zarenean, berez pribatu edo publiko itxura duen guztia praktikan ez da hain publiko. Eta ikustea baino ez dago, berez juridikoan antzeko ente diren partzuergoen artean, batzuk eta besteak ez daukate zerrikusia handirik, batez ere, azpi kontratazioetan. Orduan hor dago mundu bat, publiko eta pribatu batzutan izan daiteke abia puntu bat debate batean, baina ni publikoa naiz esateak ez du gauza handirik ezan nahi, gaur-gaurkoz. Ez bazarazten kapaz-kapa ikusten. Eta nik uste dut hori, udalek exigitu behar dutela bestelako gobernantza. Baina bestelakoa, behetik hasita, eskualdetatik batez ere hasita, eta nolabaiteko implikazioa erabakietan. Naizta, denbora baten izango diren konsortzioak, igual bizitza osoan, baina gehiago zabaldu behetik, eta konpromiso gehiago hartu lokaletik, ez da? Bizitzaren zentroa ura da, eta krisi klimatikoaz hitz egiten dugunean, trantsizio ekosozialaz hitz egiten dugu, baina ez zaio bezainbesteko garrantzia ematen urari, kontzientzia falta dugu gizartean uraren garrantziarekiko? Ikustea baino ez dago, ni askotan, azerratu, pasatu zaila denbora azarre egoteko ez da, baina batzutan lako minuta edo sentitzen naiz, ze, hemen kristo guztiak esaten du, klima aldaketari aurre egiteko, transizioa, eta ez dakizu ondo transizioa zer den, ze zaila da, edo ezina batzutan ikustea, zeri egiten zaion uko, benetako transizio bat, zer da aldatu behar. Eta horren kontua zer abitu. Klima aldaketa kontuan badagoz parte bi. Txanpon bereko aldeak, baina batzutan, gauza bada, klima aldaketari aurre egiteko arindu egin behar dugu. Eta hori da, erderaz, inglesez mitigation, mitigazion, euskaraz, arintzea, hau da. Eta hortara datoz, zer guztiak eta
gazen emisioak eta murrizteko, da karbonoa da horra ardatza. Zelan murriztu, eta gainean erritmo handi baten, abiadura handiz, zera. Claro, baina gero badago beste bigarren kontzeptu bat, txanpon horreta, eta da, berez klima aldaketa martzan dago. Eta derrepentean bihar goizean danak ekologista bagina ere gizarte modura eta koherentziazko ekologismoa eta hainbat hamarkadaetan egongo gara sufritzen lehen datorrena. Beraz, arintze horrek ez du balio datozen hamarkada gutxitan gertatuko dena eta, ez du balio, horretarako dago klima aldaketara egokitzea, adaptation edo. Hau da, bi kontzeptu dira lotuta, baina, orduan, zein da kontua? Kontua da, arintze horretan mundu osoak egin behar duela, da karbonoaren inguruan hartu behar dira erabakiak, erregaiako eta, azken finean mundu osoa, planeta honetako mundu guztia gaude lotuta atmosferatik. Baina egokitzea, eta hor dago askotan trampa edo utxunea ez, egokitu nork bere lurraldetik egokitu behar du. Eta lurraldea ez Euskal Herria diferentia, ez Euskal Herrian ez da berdin, Nafarroako herribera edo Nafarroako bidazoa. Orduan, egokitzea ezin da parametro beretan hemen eta hemen. Eta zer esanik ez, Eskandinavian eta Euskal Herrian edo Mediterraneoan ez. Eta egokitzearen ardatza da ura. Baina ura gixajoari esaio ematen behar besteko garrantzia ipinteko. Egokitze prozesuetan ura ardatz, arintze prozesuetan karbonoa. Politikak biak behar dituzte, urak eta karbonoak. Lotuta, elkar lotuta, eta oraindik asko daukagu egiteko. Denbora bari galitu gara Iñaki. Eskerrik asko Iñaki Antigüedad, EHUko irakaslea eta hidrogeologian katedraduna gurekin izateagatik eta beste bat arte. Eskerrak zui ere. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Carlos Renedo eta Esti Linares, orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Haupa, hemen eskakitaneko, pello. Beno, hemen dakatzue bat bi, gure azken bideoklipa, eta espero denok disfrutatzea, bale? Elkar ikusiko dugu azken kontzertuan, patxo bat.
Zorozaldiari ekiteko unea heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Carlos Renedo eta Esti Linares. Kaixo bioi? Eguerdion. Bueno, Euskara Europan ate joka dugu, ez da? Europako Batasuneko Kontseiluak bihar eztabaidatuko du Euskarari, Katalanari eta Galiziari izaera ofiziala aitortzeko eskaera. Garrantzi simbolikoa eta prestigioa zarago, neurriak onura errealak izango ditu, besteak beste, ekonomian, zuzenbidean eta kultura. Ez dakite zuek nola ikusten duzuen egoera eta edo zein da egiten duzuen argazki edo? Ez que Europa eta ez da, eta hizkuntz piniko dugu, kolektibo baten artean oso gutxi hitz egiten dutenari oso leku gutxi eman diote, ez da? Eta hortatik, egia da oso pauso garrantzitsua da, eta hortatik ez dut inondik inora kendu egin nahi bere garrantzia, importantzia eta ekarri egin aldezakeen, eta gero da hori gero nola aplikatzen dugu guk hemen, eta gero Europak baitaren nola aplikatzen dagoen, baina egia da, historikoki Europa mailan hizkuntz minimo horiek izan dituzten lokuak, eta ez dut bakarrik Euskaraz, Katalana, Galizia, baita ere hor daukate leku, adibidez, nik bizi izan nuen egoera adibidez Galesen edo Eskozian, ez da, pixka bat lekua emotea bestelako hizkuntzei, eta Europak horrekin badeko lan handia, eta egin beharreko ez dela bakarrik, ez da, implikazio ekonomiko bat, baizik eta baita ere implikazio estruktural bat, non eman behar dioten, eta euki egin behar dekon lekua, historikoki inbertsio gehiago emotea, ez da, adibidez, hizkuntzen horren erabilera eta baita ere ikerketara. Zen eta adibidez gure, eta ipiniko du euskararen egoera bera, ja ez da soilik erabilera, da batez ere ikerketaren aldeko, ez da, zein ikerketa gutxi eta zein diru sarrera gutxi izan egun, orduan. Horrekin lotuta, bai dela, pauso oso garrantzitsu bat eta postekoa, baina, begira zen urtetan gauden, 2023an, eta orain, bueno, bai, ondo dago, baina, ostras, historikoki egin behar izan den borroka, bai, eta erresistentzia oso handia izan da, eta batez ere Europa mailarekin hitz egin da, non Europak eta Euskal politikak batez ere hori kultura minimo horretara izan dira nahiko diskriminatzaileak, orduan, ondo, eskerrik asko, baina, ostras, espero dut baita ere autokritika horretan sartzea, eta, bueno, eta ez bakarrik baldintza ekonomikoak izatea, baizik eta baita ere, bultzatzea bereziki, eta bultzatzea bai politikoki eta legalki, herrialdeei horrelako espazio garrantzitsu bat izateko. Oraindik ez dakigu gertatuko den, azkenean bozketa bihar egingo da, ez da? Egia da herrialde batzuek zalantza edo badutela batartean inbertsioagatik, baina Sánchezek adirazi du kostuak bere gain hartuko dituela, bide bat ikusiko dugu eta jarraian helduko diogu. Ikusi dugu, ez da? Badago, ikusteko dago bihar zer gertatzen den, hau batez onartu beharko dute, baina Sánchezek hor utzi du aukera, ez? Berak bere gain hartuko duela gastua. Bai, nahiko bitxiak dira beti kontrako argudioak, ez? Lehenengoa izan da ekonomikoa, eta, uste dute horre Sánchez bera horretatu dela, eta esan du, onartuko dugu gainkostea, zer Europako aurrekontuak ikusita, ez dakit nik zer nolako igoerak suposatzen duen olako
hori egitea, alde batetik, bigarren argudioa esateratzen da, diruaz badaia arazo bat, batzuk aipatu dute funtzionalitatea. Zango oso funtzionala ez, erabiltzea beste hizkuntz bat, tendentzia esan behar dela, gero eta hizkuntz gutxiago erabiltzea, funtzionago izateko. Nahiko bitzia ez, errespetuen aldetik eta gero gaur egun ez, gauden urtean, erreza dela funtzionatzea etxulpen automatikoarekin, eta horrela, eta gero janteratzen da, hirugarren argudioa dela benetan, politikoa dena, herrialde batzuk izan dutena. Ja, baina onartzen badugu euskara, galegoa eta katalana hizkuntzume moduan, orduan, gure herrialdean dauden beste hizkuntzoi minizatuak ere izan behar dira, orduan, zer dago atzean? Gero dago erabaki politiko bat, ez? Badaude herrialde batzuk dira zentralistak, eta, aski ezagutzen dugu euskaldunek ez, Frantziaren eta Espainiaren jokabide politikoa, eta, tendentzia dela baztertzea ez bakarrik hizkuntzak eta bestelako espresio kulturalak, eta nagusitzea bakarrik espresio hegemonikoa edo zentrala dena, kasu honetan, edo gaztelera, edo frantsesa, edo, gertatu diren beste herrialdeak, Finland eta bar ere bai, kezka horrekin. Eta ez dut hor dagoela ezaida politikoa. Europan, hizkuntz guztiak izan behar duten esparrua, eta bere estik izan duena, garapen akademikoa, garapen politikoa, hizkuntz bat normalizatu izateko behar dituen tresna eta garapen guztiak, edo jarraituko dugu 2023 urtean hizkuntzak baztertzen. Gainera, Sánchezek iragarpen hori egin du investiduraren atarian, ez da? Bai, justo, Carlosi entzuterakoan, ez da, nik justo nire lehenengo pentsamendua izan da, badirudi orain Sánchez dela hizkuntza minimoen, edo gutxi ezen, guk hartuko, nola nabaritzen den, zer dagoen oso hurbil, ez da? Eta politikaren aldetik igual ez da hainbeste, hain errebindeko edo erresistentea izatea zen, eta honekin bai gustatuko ditzaidake lotzea, bai, ez da, bideoan ikusten genuen egoera, batez ere oztopo teknikoak eta oztopo sozialak. Eta horretan, historikoki asko izan dira, eta hori apurtzea asko kostatzen da. Orduan, batzutan ez da, sentsazioa deko batez ere gobernu horretan, esaten dituztela hainbat ekimen, botatzen dituztela hainbat ekimen, baina gero errealitatean hori nola, ez da, aplikatu egingo diren, nola permeabilizatu egingo diren bai gizartearen artean, eta baita, eta are gehiago, baldintza bat da, danak esatea baietz, eta hori badakite, hori ez daila horrela izango. Orduan, batzutan nire sentsazioa da saltzen dutela zerbait, haiek badakitela ez dela. Gehiago, uste dut kontua dela gehiago, investidura hori dagoela hurbilen, edo, igual egon behar direla bestelako adostasunak, eta momentu honetan sartzen dira hainbat gauza jokoan, non hau baitare eta hor hartuko dute, ez da, azken agerraldietan, ez da, jeltzaleak egin dutena, adibidez, autogobernuarekin sartzen dutela zerbait, baina horrelako gauzak aldatzea, eta hor daude oztopo tekniko asko, oztopo sozial asko, diskriminazio handiak, non historikoki oso baldintzatuta egon direnak, eta hizkuntz gutxituak egon dira guztiz baztertuta. Eta ipin egin dizkiete, zeuzkaten oztopo legal, sozial, ekonomiko guztiak. Eta hor bereziki izan da, zerbait herritarrek behar zuten, zen haien behar bat, eta haien kulturaren parte, eta horrek eragin izan dago, adibidez, hizkuntz gutxitu horiek jorratzea, hitz egitea, eta abian ipintzea, ez da? Baina, bai Europa mailatik eta Espainiako gobernutik hizkuntz gutxitu horiek izan duten lokua, eta gainera oso diskriminazatuta batez ere, eta bai egoera, eta esparru politiko, ekonomiko eta sozialetik. Hizkuntza gutxituek badirudi investidura atarian garrantzi gehiago hartzen dutela, eta Madrilgo Kongresuan adibidez, bihartik aurrera euskaraz egin ahalko da. Bai, eta nik bat natore, ez direkin nahiko bitzia dela, orain PSOE izatea hizkuntza gutxituen defendatzaile sutsua, baina, esan diguztute horrek ere, ematen digula aukera ere, koherentzia pur bat eskatzeko ere bai PSOEren filiale batzuei, eta esate baterako, esateko, hemen hezkuntza legea
debatitzen denean, euskara izatea horren tresna nagusia, baina baitaren Nafarroa garaian izatea hizkuntza ofiziala lurralde osoan. Orduan, ondo dago, berandu baldin bada, eta jakin da, zer dagoen atzetik, bentsat ikusi ditugu dauden gauzanak, eta koherentzia eskatzea. Eta, orain Espainiako Kongresuan geratuko dena, ez dakit, batzutan ere, eta, eskumari eta gustatzen zaio eskuma espainolari basarata sartzea, baina uste dut ere, nahiko normala izan beharko zela, eta, estatu batean non manejatzen dira lau hizkuntza ez dut uste hain zaila denik hori ondo kudeatzea, eta, gainera, suposatzen da hor dauden pertsonak politikariak daukatela ja bagaje kulturaletan nivel bat erabiltzeko sorturarekin edozein hizkuntzetan ulertzeko eta espresatzeko. Orduan, niretzako da, zer izan bako zen normala aspalditik eta ongi etorria. Justo, Carlosek harrapatu egin dit ideia, pentsatu egin dudala batez ere alderdi batzuetatik, nola ze gertatuko den hemendik aurrera, zen eta nik gogoratzen dut, adibidez, hainbat alderdi etortzen zaizkit burura, ez da? Adibidez, hemengokoak, ez da, alderdi horiek erabili nahi izan dutela euskera kongresu mailan eta ze motatako jarrera ikusi egin dute, ez da, eta baita ere zuen aldetik. Izan duten jarrera izan da oso destruktiboa, ez da izan, guztiz, destruktiboa izan da batez ere euskararen aldetik. Eta banago pentsatan, ez da, alderdi horik orain zer pentsaten duten, esan ez, ostras, zenbat kostatu eta ikusi, hori da, daukat kontraesana, ez da, uste dut oso, eta Carlosek aipatzen zuen modun, da aukera oso ona euskara eta, katalana eta gallegoa izatea, ez da, espazio konkretu bat Espainia mailan, normalizatzea, ez da, erabilera eta hori beti onorak ekartzen ditu, baina aldi berean dekot horrelako kontraesan bat non ikusten dut baita ere gure hizkuntza erabiltzen dela. Erabiltzen dela nahi dotelako, adibidez, momentu konkretu honetan, nahi dotelako zerbait ateratzea eta erabiltzen ari dira zerbait guretzako oso lotuta dago gure emoziekin, norgarenekin eta horrela erabiltzea hizkuntz bat eta kultura bat baita ere sartzen zait horrela sentimendu bat pena eta alde batetik ikusten ditut onurak, baina noski badakit zerbaitik egiten ari diren eta zendan, ez da, estrategia politiko hori. Eta gero bestaldetik, justo Carlosek aipatzen zuen, ez da, aber zer ekartzen dagoen, eta badakigu, ez da, ultraeskuineko, ez da, alderdi horiek nora erabiltzen dituzte horrelako espazioak sortzen direnean, edo euskararen kontra erabiltzen diskurtso masibo hori. Orduan, horrek ere, ematen didana da, grina, esan ez, euskara izango du leku bat, baina uste dut pedagogikoa izan behar dela espazio hori batez ere ez mingarria izateko. Zenetan ikustea, ez da, ultraeskuina adibidez, ez da, gutxi ez den, ez da, gure kultura eta gure hizkuntza espazio bat non izan beharko litzateke batez ere hitz egiteko, adostasunak ekartzeko, baina badakigu azkenengo agerraldiak nola izan dira. Izan dira, batzutan ez da, lotsagarriak batez ere ez da, hizkuntza eta diskurtsoaren aldetik eta gero hainbat jarreraren diskriminazio guztia, ez da, inondik oinera, non ez den ikusi gero, ez dakite, edo zerbait, edo aikimen bat horren kontra, ez da, edo ekintza bat horren kontra juteko orduan. Hori bai ikustekoa da, ez da. Benetan zein espazio izango duen eta nola erabiliko den, eta benetan nahi baldin bada normalizatzea, uste dut horretarako espazio oso pedagogikoa izan behar da, eta diskriminazioa jasotzen baldin badau. Edozein hizkuntzak erabiltzen dugularik, horren kontra egon behar da ekimen konkretu bat, edo ekintza konkretu bat. Bestela, hor geratzen da, eta azkenean erabiltzen, hasten gara erabiltzen, ez da, erabili izan den moduan. Bai hizkuntza eta bai gure kultura.
Beste gai bati helduko diogu orain, zehazki klima larrialdia izango dugu izpide. Izan ere, ostiralean eta igandean manifestazio jendetsuak egin ziren Euskal Herrian, baita munduko hainbat lekutan ere. Izan ere, asteazkenean abiatuko da Nazio Batuen Erakundeak deitutako klima larrialdi bilera, eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Lorea Flores, Greenpeaceko kidea. Kaixo, Lorea? Egunon. Bueno, krisialdiaren aurkako politikak gogortzea ezinbestekoa dela adierazten duzu, ezta? Bai, hori da, ez? Gero eta argiago ikusten ari gara aldaketa klimatikoak zein inpaktu ekarri ditzakeen, ez? Ikusi dugu ze hondamendi maila sortu ditzakeen, ez? Eta batez ere hego globaleko herrialdeak ari dire eragin hauek bizitzen, eta hau gelditzeko, ez, neri buelta emateko, gobernuei eskatzen ari gara, jarraik ditzatela, neurri zurrotzak abian, behingoagatik erregai fosilak alde batera uzteko. Gainera adierazten duzue, are gehiago herrialde aberatzek gogortu beharko lituzketela politika horiek, eta gainera 20.000-aren atarian, ezinbestekoa iruditzen zaizue erregai fosilak amaitzea, ezta? Bai, hori da, ez, aldaketa klimatikoaren eragile nagusiak erregai fosilak erabiltzearen ondorioz sortutako negutegi efektuko gasak dira, eta horretaz, ez, aldarrikapen nagusia da erregai fosil hauek alde batera uztea, baina gainera hori aipatu duzun bezala, ez, erantzukizun handiagoa dugu ipar globaleko herrialdeek, ez, azkenean denbora gehiago daramatzagu, ez, emisio hauek eragiten, kopuru haitzez handiagoan eragin dugu, baina gainera gaur egunez herrialde garatu edo konsideratzen den hauetan baditugu baliabide gehiago ere, transizio energetikoa hau martxan jartzeko. Horretaz, eskakizuna bada, ez, ardura handiagoa edo neurri zorrotzagoak behintzat, eta modu azkarrago batean transizioa hau ematea ipar globaleko herrialdeetan. Neurri batzuk badaude abian, baina naiz eta neurri horiek egon, nazioarteko emisio kutsatzailek gora egiten jarraitzen dute etengabean. Bai, hori da, emisio gora jarraitzen dute, enpresa handi horiek, ez, erregai fosiletan oinarrituta egiten dutenak euren aktibitatea, hauen emisioak ere gora doaz beraien irabazi ekonomikoak bezala, eta ez, bertze eskuan dugu nola gizarte desberdinkeria, nola baliagai naturalen espropiazioa, ez, edo bertze lurraldetatik, ez, iparrobarera ekartzen dugu, eta nola aldaketa klimatikoak ere, gero eta eragin okerragoak sortzen ari den. Orduan, neurri zorrotzak behar ditugu, ez, batez ere erregai fosilei lotutako enpresa hauen egiteko modua aldatzeko, eta orokorrean ez, gure konsumo eta produkzio sistema osoa deskarbonizatzeko aldik eta laizterren. Eta Petronor enpresak eragiten dituen kalteak ere salatu dituzue, izan ere Euskal Herrian Europako findegi handienetariko bat dago martzan, Petronor alegia eta zigorrik gabe. Bai, hori da, ez, alde batetik dugu Petronor berez, ez, Euskal Autonomia Erkidego Euskal Herriko enpresa kutsatzaileena da. Hala ere, 2022an, ez, badire datuak beraien etekin ekonomikoak handitzen jarraitzen dituela, baina beraien inbertsioak ez, edo bere eraldaketarako esfortzuak deusaren pare dira. Ez dela gutxi adibidez atera genuen txosten bat ere Greenpeaceetik, Petronorrekin zuzenean, Petronorren datuak ez zituen azaltzen, baina bai Repsolenak ez, azkenean Petronor Repsolen zati da, eta honek erakusten zuen nola beraien irabazien 10%, baina askoz gutxiago bideratzen zutela energia berriztagarrietara, ez, eta kontrakoa beraien inbertsio nagusienak, hori, erregai fosiletan, oinarritzen jarraitzen zuten, eta ez, gero ja Petronorrekoa
zehazkia azterruta ez, balde batetik dugu enpresa kutsatzaileena izaten jarraitzen duela, horrek eragiten dituen kalteekin, baina horrek etekin ekonomiko ikaragarriak ekartzen dizkio enpresari, eta gero bertzetik hori ez, daukan koke planta hori dagoela kostaldean ezarrita, kostaldeari lotutako legeak ez urratuz edo behintzat legeak duena ez du betetzen, eta horregatik ere eskatzen dugu behintzat ez itxiera planifikatu bat egiten hastea enpresa honek sortzen dituen kalte guztiengatik. Eskerrik asko Lorea Flores, Greenpeaceko kidea gurekin izateagatik. Mila esker zueri. Entzun dugu Lorea, ez da? Ostiralean Bilbon adibidez, manifestazioa egin zuten, erregai fosilak behingoz bukatzea edo amaitzeko, esekitzeko. Nik uste dute hemen daudela, alde batetik, gero eta argiago dagoela gaudela aldaketa klimatikoaren esartuta, ez? Eta Bilboren kasuan, larun batean ikusi genuen ekaitza tropikala, badaukagu klima tropikal bat, ez? Izugarrizko beroa eta batean trombak, eta ikusi nituen denbora gutxian zenolako kalteak sortzen diren orduan. Nereak igual jarri da begira hegoaldera eta bestelako, baina etorriko dira kalte horiek, naturalak ere etorriko dira gurera orduan. Bada ere baina uste dut elementu bat hemen gertatzen dela eta gero, uste dut ere, erregai fosilekin oso lotuta dago ere bai gure ekoizpen ereduarekin, eta ekoizpen eredua dago oso lotuta gure eredu ekonomikoarekin. Orduan, honekin esan nahi dut, erronka dela, niretzako da erronka potente, hau da, nahi badugu, eskerrak duen erronka bentsat da, bestelako eredu bat jarri mai gainean, eta nola ez, kapitalismoarekin ezinezkoa da gaur egun aldatzea ekoizpen eredua. Kapitalismoak bilatzen duena da beti irabazpenak handitzea, eta hor, zalantza barik, maitu behar badu gure rekurtso natural guztiekin eta munduarekin horrekin amaituko du. Ez dago zalantzarik, orduan, aldatzen dugu ekoizpen eredua eta hortaz eredu ekonomikoa, edo ez dago aldaketarik. Eta ematen du dela erronka oso potentea, eta uste dut badela ere bai, bentsat esker aldetik erronka bat jartzeko gainean bestelako eredu bat, eta ere egitea lan ideologikoa, beste eredu horren atzean zer dagoen, kontsumo eredua, ekoizpen eredua, badira eztabaida eta plantamendu uste direla sakonak. Eta aldi berean esaten dut, gero horrek badaukala islada zehatz bat, eta uste dut hor, nereak ere asmatu dela esaten, eta hemen eskatzen duguna badaude borrokare zehatzak, ez da bakarrik eredu guztian nahi dugula aldatu baizik, eta hemen Bizkaian daude enpresa batzuk, Petronor jarri da adibide moduan, dagoela egiten, kontaminazioa hau egiten, eta badago ere bai borroka zehatzak ere, eta horiek ere artikulatu behar dira modu lokalean. Eta hor dago niretzako gakoa, baina zaila da, jakin da gainera ere enpresa horiek, greenwashing hori egiten dutela oso modu trebean horrela, aste honetan da nazarteko mugikortasun astea, eta Bilbon esate baterako egiten da mugikortasun aldaketa eta Petronor bera finantzatzen du aste hori eta agertzen dira kotxe elektrikoa, bestelako kontsumo mota batzuk azkenean ekarriko dutela berriro eredu bera ez aldatzea. Nik Carlosi entzuterakoan, banego pentsaten, lagun baten, berak oso aditua da, adibidez, kapitalismo horretan, nola txertatu bestelako estrategiak eta nola igarri, eta gainera hainbat liburu idatzi egin ditu, eta askotan hitz egiten berarekin, ni beti deko horrelako sentsazio super negatibo bate, hau ezinezkoa da aldatzea, gaude hitz egiten kapitalismoari buruz, oso strukturala den zerbait, oso txertatuta dagoela gure instituzioetan, gure baitare nola, egiten ditugun gauza gure utxuretan, pentsateko moduan, gaude hitz egiten zerbait munduan, zehar ematen den zerbait, eta badirudi, dala, oso amaitezina, eta dagoena, baina, klaro, berak adibidez, beti islatzen dit,
bai, daudezela estrategia desberdina, baina egin behar ditugu, eta ipini behar ditugu praktikan. Eta horretarako ezinbestekoa dela, alde batetik, politikoen aldetik, bestelako estrategia txertatzea, eta baita ere hor pedagogia, eta bai, batzutan bai nik baita ere, kontraesan hori dekote, baina hau ezinezkoa da aldatzea, baina baita ere, ni piniko den nire buruan, igual baita ere noiz baiten bentsatu zuten, matxismoaren aldetik ezin dela esebez aldatu, eta goaz aldatzen, eta nik beti ikusten dut, eta ikusten dut txikitsuetan, eta nerabetan nola goaz aldatzen, hautsuretan, roletan, jokabidetan, eta igual agian bai dela posible, baina horretarako hitz egin behar dugu asko, batez ere, hor ikusten dut estrategia bikaina eskolen aldetik eta baita ere, hezkuntzaren aldetik bestelako praktika zertatzea, eta aldi berean politika mailan eta politika hor egin behar dugun, zerbait oso garrantzitsua dena, bai nazioarteko politika bat txertatzea. Eta ez soilik egitea, eta hor da, batez ere, eta nik bai ikusi egin da azkenengo urteetan, batez ere Europa mailan eta nazioarteko politiketan bestelako ekimenak txertatzea. Baina ekimenak ia gehienak dira ekonomikoak, hau da, zerbait, eta oso epe motza laburrekoak. Eta ez goaz, Carlosek aipatzen zuen moduan, benetan, estrukturalki aldatu egin behar den zerbait. Eta da, ekoizmen eroidua eta baita ere ekonomia eredua dekogun. Eta horri buruz oso gutxi hitz egiten da. Hitz egiten da, egingo dugu ekintza konkretu bat, hau amaitzeko, hau murrizteko, hau ez dakizer, baina ez benetan, ez goaz, hildora, eta hor, uste dut, bai praktikak faltatzen direla. Eta aldi berean, bai ikusi egin dut, edo batez ere entzuten da, jendartearen artean, eta guk adibidez deko gure oso adibide konkretu bat, izan dela nola Euskadiko, Euskal Herriko, eguraldia guztiz aldatu egin dela. Eta ez zenbait urteetan, hitz egiten, azkenengo 10 urteetan, ikusi egin dugu gure eguraldia guztiz aldatu egin da. Guk ez dugu izan horrelako beroak, baina ez da horrelako tormentak. Ez ditugu izan, eta ikusten dugu zer motatako eragina daukagun, adibidez, gure eguneroko bizitzan. Adibidez, ipiniko dut beroarekin. Gure etxe bizitzak guk nola dekondan antolatuta, ez daude prest, guk ez gaude prest horrelako beroetara, eta sentitzen dugu, eta horrek, sentitze horretan, bai egia dela, gauzak hitz egiten dela, aldaketa klimatikoaren. Eta nik bai ikusten dut, jendartean artean, hori gutxienez gero eta barneratuago dekotela, ez hainbeste zen, eta lehen hitz egiten zen, aldaketa klimatikoari buruzen, zerbait oso abstrakta dena. Bai, bueno, en el polo norte esaten genuen, ez da? Hor gertatzen den zerbait, eta bai, joaten dela, ez ikusten ari gara gure herrialdean gauzak asko aldatu egin dela, eta horrek, igual bai horrek aldaketa bat eragin aldezake baitare gure ohituretan, eta pentsatea beste modu batzuk egiteko. Ohitura aldaketak ezinbestekoak dira, asteazkenean egingo dute bilera New Yorken, urtero egiten dute bilera hori, neurri estrukturalagoak ezinbestekoak dira, ez dakit, New Yorken hartuko diren neurri horiek nahikoak izango te diren? Ni ez naiz batera aditua, baina beti irakurtzen dute, eskartzen diren helburu horiek epeluzera begira eta estrategikoak, gero, estatuek inoiz ez dituztela betetzen ez direla, eltzen beti moratoria gehiago, eta ustute, ondo dagoela, jartzea estrategiak eta jartzea etxeko landak eta horrela, baina igual lobeto da, benetan hartzea neurri konkretuak, hastea etxetik, eta bestelako ereduak jartzea mai gainean uste dudako, oso berandu gogazela, eta gian Laister, ez hitz egiten dugunean transizio energetikoaren inguruan, oraindik igual, eta ez nahi ziur, igual daukagu aukera, transizio bat egiteko. Hau da, igual, oraindik dago gure esku egitea transizio hori modu ornatuan. Agian ja ez, baina ziur naiz Laister, zera egongo aukera hori, egongo da behartuta egitea aldaketa. Behartuta, aldaketa bat datorrelako, eta ez da egongo, agortuko dira baliabideak, aldaketa batzuk egongo dira, eta egongo da behartuta beste moduan ekoizteko gauzak, kontsumitzeko. Orduan, gure esku dago orain modu ornatuan egitea, edo pentsatzea, edo bestela behartuta egongo gara. Bai, horrekin ez da,
Ni ados nago Carlosekin, nik uste dut oso berandugo gazela, eta ja aldaketa klimatikoa ja nabaritzen ari garelako, eta gainera, baina honekin bai gustatuko litzaidake lotzea ez soilik gure ohiturak aldatzea, ez hainbeste individualizatzea, baizik eta baita ere nazioartean artean ipintzea baliabideak aldatzeko. Zen eta ni nago pentsatzen, adibidez, hemen gertatu egin zaiguna, asko hitz egiten dela kotxe elektrikoekin. Bai, eta nola aldatzen dugu guztia. Eta bai, kotxera elektrikoa erosi erabili, baina nik neuk ikusi egin dut nire burua hortarako, eta ez daude baliabideak, badakigu ze motatako mugimenduak egiten dugun, eta ez dauz, orduan. Hori ja, gure herrialdean, baina ni hau traslatzeratzen adin badot Afrika mailara, Asiara adibidez, edo Latinoamerikara, daukaten egoeraz daude, baliabide nahikorik hau benetan aldatzeko. Eta egin diren kontsumo mailak eta txertatu egin diren kontsumoak eta dependentziak baita ere, batez ere mendebaldeko herrialdeekin horrezagaitik logikoa da, adibidez, Nueva York batean, mendebaldeko herrialde batean, non ez dauka zer ikusirik, zer gertatzen den Asian, etxetatzea horrelako helburuak. Zen eta hartzen dituztenak erabakiak dira, esango dugu, goi mailako pertsona batzuk non bizitzen duten eta pentsatzen dute helburu oso orokorretan. Baina hau gero, benetan gero txertatzea herrialde bakoitzeko oso zaila da. Eta jadanik gaude, hitz egiten 2023an gaude, orduan, jadanik hainbat gauzak aldatzea oso berandu gaude, hori nik uste dut denok dakigula, zer egin aldezako da gaixotasun bat modun, ez da, murriztea pixka bat edo geldotzea, aldaketa hain masibo horretan. Baina horretarako eta nago hitz egiten geldotzeari buruz, ez inondiko gauzak aldaketa, eta jadanik jadekogu. Baina horretarako aldaketak izan behar dira. Horrezagatik ipintzen nahi supernegatibo, en plan, bai, hau izango da munduaren azkena, baina gero betiko horatzen dut nire. Lagunak esan dira, poliki ez, eta jaungo gara, baina egia da, uste dut, benetan hitz egin behar dutela, hitz egin behar dutenari buruz, eta ez ekintza epe lamurreko ekintzei buruz hitz egitea. Bestelako gai bati helduko diogu orain, izan ere lan gatazke, izan ere gaur epaiketa izan dute Gasteizen, 3 pertsona epaitu dituzte, Batekzeko lan gatazken arira, 3 herritarri epaitu dituzte, mobilizazio batean parte hartu zutelako eta desorden publikoa egozten diete, korte bat jarriko dugu eta oraintze helduko diogu gaiari. Hortzen direla guri babesa emateko eta gobernuak edo egiten duena da beraiei atxikitu egindako gertaeren organizazioa eta da laguntza hori edo babes hori anulatzeko edo horretan saiatzeko. 4 urteko eta 7 hilabeteko espetxe zigorrak ezarri nahi dizkiete, ez dakit nola ikusten duzuen, beste behin ere greba kriminalizatzen alegintzen dira? Zalantza barik, baina nik uste dute herri honetan erakutsi dugu edo sindikatuak erakutsi dute, greba dela daukagun tresna bakarra gure lan baldintzak defendatzeko eta gure eskubideak errespetatzeko, eta baina Tubacex bada horren adibide bat, hori enpresak hartu nahi zituen neurri batzuk eta bakarrik gelditu ziren borrokaren bitartez. Eta gainera gero, inkluso tribunalek esan dute, enpresak ez zuela arrazoirik. Orduan, baina ikusten dugu beti Bizkaiko metalean hitzarmena negoziatu behar denean, grebara joan behar dira hitzarmen berria sinatzeko. Bakarrik lortu aldira lan eskubideak borrokaren bitartez. Eta hori, haiek dakiten ez oso ondo, egiten dutena da, justo borroka eredu hori kriminalizatu. Eta uste dut, Tubacex izan zela eredu oso interesgarria, eskualdean dagoelako egoera sozioekonomiko oso konkretua, eta lotu zen enpresa langile antolatuta, gehi, herritarrak ere bai, eskualdeko enpleguaren defentsan. Eta horregatik orain daude pairatzen olako represioa. Orduan nik beti izaten dut, niretzako garrantzitsua da, erabiltzea borroka tresna guztiak defendatzeko baldintzak, eta garrantzitsua ere bai, orain, elkartasuna adieraztea eta langile hauek soluzioa izatea eta ez izatea espetxe zigorrik.
Grebak azkenean oso erreminta funtsezkoak dira, lan baldintza duinagoak lortzeko, baina bidez Urkulluk ostegunean adierazi zuen, ez zuela ulertzen nola Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan den estatu mailako lurralderik greba gehien egiten duten lurraldea, eta zentzu berdinean langileek soldata altuenak dituzten. Nik ere, ez dut, hainbat gauza ulertzen berarengan eta bere alderdiarengan, eta hemen gaude, ez da. Orduan, klaro, nik ez da ulertzen zergaitik kentzen dizkute eskubideak, zergaitik Osakidetzan kendu egin dut hainbeste inbertsio publiko, jaz dute esaten ongizate sisteman, publikoan, eta bekona nintzen, hemen orduak eta orduak hitz egiten hainbat gauza igurz ez dodanak ulertzen, ez da. Ondo egongo legoke, ez da? Ez daki zen den, eta askotan, ez da, nik beti defendatuko dut, ez da, politikoen daukaten lana, eta uste dut oso lan zaila dela, zen eta logikoa dena ez da esasmatzea, gauza batzuk egitea, zen eta dauzkate hor goian bestelako botereak, eta askotan ez da dute guztiazke, baina kontuz handia izan behar dozun zemotatako diskurtsoak ere egiten dituzun. Eta kasu honetan du bat ez, eta Carlosek aipatzen zuen moduan, zen egoera, zen oso egoera, eta egoera oso konkretua eta zegoen agertzen eta ematen jendeari, justo eskualde horretako zegoen egoera eta zemotatako egoera bizitzen ari den hainbat enpresak. Orduan, greba da eskubide konkretu bat, eta da daukagun eskubidea, eta are gehiago askotan. Osea, normalean heltzen da greba batera, ez denean inondik inora entzuten, eta da daukagun alternatiba bakarra. Eta askotan, lehen Frantzia batera egin da, eta askotan ez da Frantziak frantzesek batez ere, eta begira ni ez naiz oso laguna frantzesek eta inbazten git, baina greba batera deialdira, edo greba baten deialdia daukatenean, benetan daukaten ez da jarrera, resistentzia, eta guk ikusten edo, ostras, guk azken finean jasotzen duguna greba baten ostean da opresioa. Eta opresio horren hortan zer egiten da, poliki ez egitea. Ez ateratzea bidera, eta horrezegetik uste dut, eta Carlosek aipatzen zuen moduan, elkartasuna oso garrantzitsua dela. Hau da, benetan ikustea ez da, ez direla bi edo lau edo pertsona horiek, baizik eta dira guztiak. Zen eta, igual justo harrapatu egin zituzen, baina gonal ziren beste batzuk alde batetik, eta gero beste aldetik zen eta da, haien eskubide konkretu bat. Eta tentsinoak gertatzen dira. Ez dakit, hor bai sartuko beharko entzateke zer gertatuen zen konkretuki, baina inondik inora, eta betidanik egon den, eta batez ere azken urtean, batez ere lanarekin lotutako grebekin, badirudi edo, eta ikusten da, erabiltzen dituztela estrategia, eta da, beldurraren estrategia. Zuk egiten baldin badozu hau, gero izango duzu beste hau, zuk ikusi. Eta hori, gauden sisteman justoa lehen hitz egiten dugun, sistema kapitalista honetan, denok dakagu pixka bat beldur gure lana galtzera. Pixka bat edo ez guztia, eta azkenean gero nola sostengatzen zara. Orduan, Urkulluk ez duena, ulertzen hori, nik planteatuko nioke, zuk ikusten baldin badezu nola zure eskubideak joaten dira porrotera lana galtzen dozula, eta gainera ez dakazu babes politiko bat, ea greba egingo zenuke, da haber zemotatako emozioak, igual segurenik, bai, azerrea sentiko zenituzke, da ikusten dozu injustizia asko. Orduan, haber nola berak, nola gestionatuko luke bere egoera guztia, eta igual horrela agian ulertuko luke zer gertatzen da greba baten, eta zergaitik jendea azerrea dago. Gainera, ostiralean sektore publikoan grebak iragarri zituzten, urriaren 25ean eta abenduaren 19ean sektore publiko osoan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Irati Jartzak lankideak zestasunak emango dizkigu eta orain helduko diogu gaiari.
Bai, ala da, bi greba egun deitu dituzte sindikatuek, 150.000 langile daude deituta grebara. Azken hamarkadetan esan dute egoera okerrera joan dela sektore publikoan, eta egindako negoziazio saiakeren aurrean erakunde publikoak izan duten jarrera dela, eta ez zaie grebara deitzea beste aukerarik geratu. Greba deialdiaz gain, bestelako mobilizazioak eta ekitaldiak ere izango dira. ELA, LAB, Komisiones Obreras, SATZ eta SK sindikatuek 85% ordezkaritza dute Euskal Autonomia Erkidegoan, eta negoziazio mailetan soldata, enplegua, lan osasuna eta euskara jarriko dituzte erdigunean. Negoziazio saiakerek porrot egin dutela ikusita, grebara jotzea ezinbestekotzat hartu dute, eta hala egin dute, gainera badira langile asko, 150 langilek grebara joko dute negoziazioek porrot egin dutelako. Bai, niztot gainera, eskumaren aldetik, eta, EAJak, edo Urkullok ere ariazten dira, baina ez bakarrik Urkullo, orokorrean, horrelako adierazpenak ez, eta negoziaziorako gaitasun falta, adibidea, etengabea, lehenengo beti arazoa ez dagoela, beti diskutatzen dute arazoa. Ez dut ulertzen zergatik dagoen greba, ez dut ulertzen zergatik, edo arazoa ez estatzen. Osakidetzan ez dago murrizketarik, ez dago... Lehenengoa da, arazoa ez estatu. Gero ez ulertzea zergatik jendea mobilizatzen den, eta gainera, ez dira esan duena. Grebara jutzea, bada erabaki pertsonal eta politiko potentea. Ez da bakarrik galtzea soldata. Da ere bai, egon aldirela ere bai errepresioa etortzen dela, ez du bazeseko kasua, maizik eta errepresio zuzen ere bai, lanpostuetan, patroia, langilearen harreman boterea dagoelako orduan, erabaki horiek hartzen direnean, benetan da dagoelako arazo bat. Eta ez ulertzea hori, eta ez ulertzea herri honetan agian dauden lan baldintzak direla pizkat hobeagoak, sindikatu konkretu batzu ditugulako eta langile borroka egon delako, bada ez ulertzea ezer lan harremanetaz. Eta uste dut, sektore publikoan hori, 150.000 pertsona erabakitzen dutenean, edo juten direnean greba batera, lehenengo azalketa egin behar dela, behintzat, gobernuan dagoen alderritik da, ez daukago gaitasuna negoziatzeko beste lekuetan, eta usten diogun bide bakarra da, grebara jutzea. Orduan, izango dugun udazkena da, urriaren 25ean greba, azaroaren 30ean dago greba feminista, abenduaren 19ean egongo da beste greba bat, bada ere, pentsatzeko, eta uste dute EAJak egin behar duela gogoeta sakon bat, zen nolako politikak jarri dituen martxan, eta zen den egoera, eta uste dut, sektore publikoaren egoera tamalgarria da, eta hori begibistan uste dut guztiok ikusten dugula, jasotzen ditugunan zerbitzuan zeintzu diren dauden egoera. Markatzen ari diren bultzadak oso argi dago, ez da? Carlosek aipatzen zuen, ez da? Ikusi egin dugu azkenengo urteetan batez ere enpresa pribatuetik, batez ere hainbat enpresa pribatuen aldetik, ze motatako egoeretan utzi egin dute, ez egotea babes politiko bat, ez egotea bestelako baldintzarik, eta orain, poliki-poliki, aldi berean, ez da, inbertsio publikoan, gutxiestu egin dira baliabideak asko. Ni justo gaur goizean, ez da, nengoen klaseak emoten, eta geuden hitz egiten adibidez gure gizarte zerbitzuen legeari buruz, eta da 2008koa. Eta niri ikaslei bota egin diet, ez da? Zenbat urte zen dituzten zuek 2008. Eta, ia gehienak zeuskaten 7, 6, 5. Orduan, horri buruz, eta galdetu egin diet, ez da, zuzenean. Nola ikusten duzue oraindik ere mantentzea horrelako lege bat eta zenbatatako aldaketak ikusi egin dituzue. Eta haiek esaten zidaten, ez da, sostengatzea hau da ezinezkoa zen eta hainbat gauza ez dira sartu. Eta nik uste dut, adibide oso konkretu bat ze gertatu egin dan, ez da, sistema publiko horretan. Gauzak ez dira aldatu, ez dira berriztu, eta gainera gutxitu egin dira hainbat inbertsio publiko. Gainera, eta Carlosek aipatzen zuen moduan, zuk heltzen zarenean normalean greba batera, aurretik egon dira, esfortzu asko, gauzak adosteko, gauzak hitz egiteko, sartzea, hitz egitea, orduan, zenbateraino, ez da, luzatzen ari diren,
bai batez ere hainbat gomak eta hainbat eta ikusten da sektore publiko oso haserre dagoela eta orduan autokritika hor egon behar da. Batez ere jeltzaleen artean egon behar da momentu bat non jesarru egin behar dira eta esatea. Zer gertatzen da udazken honetan jadanik egoteko 3 greba deialdi. Eta hezkuntza sartuko da, seguro egongo da, beste eta hezkuntzakoek baita ere oso haserre dauz. Orduan, egia da egon den pandemia eta gero, baina igual hitz egin behar dugu argi. Igual hitz egin behar dugu krisi bati buruz eta zen notatako baliabideak eta nola zen inbertituko egingo digutugun dauzkagun baliabideak. Igual horri buruz oso argi hitz egitea garrantzitsua da, jendartzen dira eta batez ere herritarrontzat jakiteko zer gertatzen ari den. Eta dauzkagun baliabidekin gauzak aldatzea eta modifikatzea batez ere daukagun egoera eta ikusten ari da, egoera larritzen ari dela. Baina ezin dugu, ez que orain ez dauzkagu autoeskundeak, gero dauzkagu investidura, dego gertatzen da ez daki zer. Badigurudi partzeak ipintzen ditugula, baina benetan ez da sakonki dauden arazoak ez ditugula hitz egiten, orduan. Bai, uste dut hor egon behar da autokritika oso eta esatea argi zer gertatzen ari den, zen eta zerbait gertatzen ari da. Eta inbertsio publikoa asko gutxitu egin da, eta gero bestaldetik dauzkaten lan baldintzak. Orduan, bai, igual izango da momentu baten edo besten, non hitz egin behar dute da zer gertatzen ari den, eta non dagoen dirua, eta hortatik, dauzkagun baliabideak hauek dira, eta moldatuko egingo dugu. Baina azkenengo agerraldia ikusi egin dugu, hitz egin dutela, bai, datu potologi, inbertituko dugu ezakidentzen ez dakiz 140 milioi ez bana zaukertzen. Claro, zuk ez zuten dozu hori, esaten dozu, bueno, egiten ari dituzte inbertsio publikoak, baina gero ikusten badozu konparaketa, beste urteekin, eta are gaiago zemotatako lan baldintzak izaten ari gada, sektore publikoan, gauzak asko aldatzen dira. Hitz egin dugu sektore publikoaz, ikasturtea hasi berri da, 15 egunera greba deitu dute, baina enpresa pribatuetan baita ere grebak iragarri dituzte dagoeneko hainbat sektoretan. Horren adibide bat da, mekanerreko langileek grebara deitu dute irailaren 21erako, izan ere enpresak fabrikaren itziera iragarri du eta erabaki horrek 154 langile kale gorrian ustea eragingo du. Korte bat jarriko dugu eta orain helduko digu gaiari. Gaur egun, langileak danak batera gaude, argi daukagu borroka egin behar dugula Mekaner aurrera eramateko, oso lan zaila, denon laguntza behar izango dugu. Nahi duguna da, beraiek ona etortzea, aurpegia ematea eta komunikazioak hastea. Jakiteko galdera asko ditugu. Zer gaitik aukeratu duten aukerarik txarrena guretzat, guk uste dugu Mekaner bideragarria egin daitekela, eta horretan gaude. Gure borroka lehenengo atalean horti joango da. Indarra egin beraiek ona etortzeko eta gurekin hitz egin dezaten. Irailaren batean egin zuen iragarpena enpresak, eta legeak sartzen dituen denborak edo tarteko 6 hilabetera hasiko dira bilerak, baina langileek bilerak exigitzen dituzte orain momentu honetan, izan ere enpresa batzordearentzat enpresa bada bidegarria eta zuzendaritzaren aldetik eurek uste dutena da, eurek soilik mozkinak edo irabaziak mahai gainean jartzen dituzuela. Mekanarren kasua izan da, baina Euskal Herri mailan hainbat adibide ditugu honelakoak, ez dakit nire ikusten duzuen zuek egoera. Justo lehen aipatzen nuen, enpresa pribatuen egoera eta egoera konkretua, eta horre gondatu batzek, segongo dira, eta daude adibidez nik eskerraldekoa naz, eta hor egon diren egoerak, nik ikusi egin ditut grebak eta ateratzea, eta batez ere hor gertatzen den, eta da Carlosek lehen aipatzen zuen, zen motatako negoziazio ez da kapazitateak dauza, batez ere Eusko Jaurlaritzaren aldetik, eta ikusi egin da, hor, batez ere talka handiak egon direla, eta ikusi egin ditugu hainbat alditan, Osakidetzak, hor hitz egin aldezakete asko, enpresa pribatu asko hitz egin aldote, eta egon da, azkenengo urteetan, oda markadaetan, non badirudi ez dagoela mairako, edo ateratzen dira grebara eta badago bat eta bestea, eta badirudi hor, edo
edo hori da bidea, edo ez dago lehenetik, ez da, bestelako ahalmen bat negoziamendu hori, ez da, sortzeko. Eta badirudi udazken eta berriro errepikatuko dut. Hau egartzen baldin bada eta baldin badaude, ez da, horrelako grebak, da zerbait gertatzen delako. Eta oraindik ere ez diogu izena ipini. Zerbait izena eta egon gara, hainbat gauzetan, orain hauteskundeak, beste gauza batera, ez dakiz zer, baina oso argi dekogu ze gertatu egin den. Ez da, mundu mailan eta horrek eragin zuzena esango da gure politiketan, gure zerbitzuetan, eta, klaro, noski gure ekonomian. Bai, nik uste eta malgarria dela ikustea nola batez ere industriako eremuan enpresak, bideragarriak diren enpresak ixtea, eta argi eta garbi jabeak etekinak bilatzen ditu, eta etekinak ez badira bere gustokoak, ixten du enpresa, eta hori kapitalismoan honan gertatzen da, baina niretzako oso malgarria da instituzionaldetik ikustea hori gertatzen dela eta eskua ez sartzea, ez? Eta adibidez, gure kasuan nahiko desesperantea da zenolako inbertsioa egiten dugu, adibidez, tur etortzeko ona gure apostua dela zerbitzu sektorea eta turismoa, eta bestaldetik gure industriako sare tejido guztia desagertzen ari da, eta egotea beste leku batera begira eta esatea ezin dugula zer egin. Honekin bukatu behar dugu solasaldia, eskerrik asko Estilinares eta Carlos Renedo gurekin izateagatik, eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankideak gidatua.